No tenía ganas de saltar una vez más. Me quedé de lado sin saber reaccionar. Son muchos años buscando aquí la felicidad o el despertar. Arrebak esan zianean ja hor, ja esan ostras. Eta berra nion, ne duzu laguntzia. Eta rantzia, bai. Pero mi cuerpo está tan harto de tambalear. Too many drugs, muy poco espíritu. And I love drugs, and I love espíritu. Ven a bailar. Eta goratzen ez aspaldian, telebistan bazagola anuntzio bat, kokainaren kontra, sartzen zela, nola da? Zizare bat. Zizare bat zuretik. Eta, esaten, no, ez. Baina aliketa ere, zizarea sartu nuen. Ni hasi naiz drogekin 16 urteekin, juergan hasi ginean, irtetzeko eta hola. Ez dakigu noizkoa den gizakiaren eta drogen arteko harremana. Isla ugari dituen historia baita. Zenbat urterekin hasi zinen zu kalamua erretzen? 15-16, más o menos. Jendea hasten da txiri-txiri, baina ja eske hasi nintzen, vamos, a fuego. Ia jendeak drogak erabiltze ditula, gizarte mailan hori ezin daukatu, biztan dago. Baina gero horrek ze eragindakan pertsona bakoitzangan eta ze funtzio nik uste dela txar edo on bihurtu dezakena, ez? Droga berrien sorrerak eta horien eskuragarritasunak ez du etenik. Normalizazioaren itzala ekarri ote du horrek. Erraztasunez lortzen zen droga? Bai, oso errez. Eta orain be bai oso errez. Esaten baldin badizugu, hemendik ordu betera jatxizati bat nahi dugu? Bai, te digo, bai, claro. ¿Cuánto quieres? Bai. Zer diote egungo adituek, zer diote kontsumitzaileek, eta batipat, zer diote mendekotasunean erori diren lagunek. Eskaileraren teoria existitzen da eta esaten du hori, alkolatik pasatzen zela erretzera, erretzetik kanabisera, kanabisetik beste droga gogor oiotara, baina ez da horrela. Kasu batzuetan bai ematen dela, baina batez ere eskuragarritasunak lan handia egiten du hor. Zeba ikusten nun nire lagunek horren bizitza egiten ari ziala, eta nire estankatuta gelitzen zela, eta horrek mine ematen zian. Eta, klaro, min hori kentzeko ere bai. Gaur, Urranditan saioan, drogen kontsumoari hainbat ikuspuntutatik so eginik, belaunaldi gazteenen bizipenak erakutsiko ditugu. Ez dago zalantzarik jendea drogatzen dela gure gizartean, eta hori ikusi dezakegu edozein parrandatan, edozein herritan, edozein hiritan. Esango nuke, drogak oso normalizatuta daudela gazteriaren artean, zer esanik ez alkola. Azkenean drogatzen den jendea da gutien espero duzune, ze nik uste dagoela sobera normalizatue droga. Egia da, bai kalamuak, bai kokainak, bai emeak eta antzeko sustantziak badutela pixua eta badutela presentzia gure gizartean. Eixo, Alain, zen moduz? Ondo, ongi erremarko. Desintoxikazio zentru batean gaude? Bai. Noiztik zaude tratamenduan? 2008 bateko abenduak 27 sartu nintzen honean. Akogida da biziko fasera. Eta orain 3. fasean zaude? Bai. Hori da? Reinsertzioa. Eta pixkanaka, helburua da, berriz ere, betiko bizitzara? Betiko bizitzara, bai, bizitza normal esaten duten hortara pasatzea, bai. Definitzen dut, pareta bat kendu bezala, ez, ja, astentzera bezala beste gauzak ikusten,
beste bizimodu bat, zeba niri esan zidatenean ezin dezu kontsumitu, ez dakize, ezin dezu edan, esan dut, baina nik kokainakin bekatarazoa, nola, ez nuen nire bizitza ikusten kontsumitu gabe. Eta negar eta guzti, imaginatu, zelako dolua kokaina ez kontsumitzegatik, ez? Zergatik egin zenuen negar? Ba ez, ematen zian, ez dakit zer dan plazerra edo eskapo iteko momentu hori, ematen zian momentu hori ja ez nolako bizituko gehiago. Horretaz jabetu zinen? Bai. Eta horrek pena ematen zizu? Bai, pena, nik uste pena. Gauza batzuk pena ematen diate. Bai, baina nola hobeto nago, Osa, ez dago dudarik. Pero bueno, normala dela, azkenean ni horrekin bizitu nahi zen bora onditz. Eta gauza askotarako erabili dut. Alain, gogoratzen duzu drogekin izan zenuen lehenengo harremana? Bai, lehendabiziko harremana izan zen Donezteben Bordatxon eta bai, antxe lagun batekin komunian. Eta jode, super ondo. Kriston subidoia, uste nun nintzela, bueno, ja komplejo guztiak, dana fuera. Osa, uste nun gai nintzala da duzen gauziteko, marra batekin, kokaina marra batekin, bai. Zenbat urte zenituen? Nik 18 izango nituen. Eta niri eskain ziaten, eta nik duda ginen pixka, baina gero oso ondo sentitu nintzen. Ez zen prestatu izan. Hasieran zergatik izan zenituen zalantzak? Zeba ez nuen inoiz probatu golakorik. Eta gogoratzen ez aspaldian, telebistan bazdagola anuntzio bat, kokainaren kontra, sartzen zela, nola da? Zizare bat? Zizare bat sobretik. Eta, esaten dut, no, ez. Baina aliketa ere, zizarea sartu nuen. Eta zergatik? Zergatik azkenean izan zen nuen baietz? Zergatik esan nuen baietz? Ba ez dakit izaten alda onartua sentitzeko, probatzeko, onartua sentitzeko nire ez, nola ez dakit nola esan, da nire ahuldadetako bat, ez? Eta nik uste parte batean horregatik egin nuela, ez? Eta 18 urteetatik zenbat urte izan dira kontsumitzen? Pixka bat, egunero hasi nintzen 33 urtetan edo. Beti izan da kokaina, kontsumitu duzuna? Beti kokaina. Ba, bueno, lehenengo izan harremana, alkoholakin, droga legal horrekin, ez? Hain erresa dena hartzea, ere bai. Eta pixkat horrekin segituta, ja batxillera hasi nintzenean Irunen, pixkat hor hasi ginen porroak hartzen, eta baina hor ere bai hasi nintzen porroekin, eta beste jendeak iten zulako. Claro, hasi nintzen beste jendeak iten zulako. Beste ametera izateko. Egia esan gure inguruan, jende desente probatzeula, kontsumitzeula, eta egia da gaur egun oso errez hartze ditela, o konsegitze dutela, o lortze dutela drogak, ez? Eta kusten duzu kalian bat mobilekin, birraiakin, ez dakit, eta niri behinpin eskaini naute pile bat aldiz, eta ez dakit. Bueno, nik alkohola bakarrik kontsumitu badut, ez da izan ez didatelako eskaini, hainbat parranda girotan eta beste droga batzuen kontsuma oso ohikoa da eta eskaintzea baita, izan kokaina, zein espida, zein edo zein. Lokatzez gainezka etxea, ibaiak ez da egin du. Ta gurean zen ardura, ibaiak gainezka egin du. Ni hasi naiz drogekin 16 urteekin, juergan hasi ginean, irtetzeko eta holan. Hasi nintzen kontsumitzen, jende ezagunak ikusi neban itzen zebala, eta nire bai beste moduan izateko. Eta hortik aurrera dana junda okertzen, familiarekin tratua ere galtzen junda,
Da, azkenian, ona erabaki neban etortzia, laguntza eske. Non gaude? Jeiki fundazioan. Eta hau zer da, desintoxikazio zentru bat? Da, proiektu hombre zentru bat. Egun 34 urte dituzu? 20 urte eman dituzu kontsumitzen? Bai. Zein izan zen kontsumitu zenuen lehenengo sustantzia eta ze testu ingurutan izan zen? Izan zen juergan da alkohola eta tabakoa, hori 14 urtekin eroazen nintzen erate, eta erretzen, da gero gutxinaka beste batzuk, espiza izan da lehengua gogorrena. Eta azkenian kokainiak okidote arazo handiena. Zer bilatzen zenuen, espida kontsumitu zenuen lehenengo aldi hartan, zer zan bilatzen zenuena? Ni pentsatzen dut ezala, izatia bestien berdin, eta gero bebai, itzen zoztalako euforia modu bat edo ez dakit. Orduan berba errezago jendierekin, neskekin. 16 urteko eneko arek nola ikusten zituen drogak? Ni pentsatzen dute zeukala ez neban pentsaten kaltegarriak izango zirela. Esan ondo pasatzeko eta pentsatu barik ezer. Egiten zan da, ja. Normaltasunetik edo tabutik bizi zen dituzten drogak? Ez, normaltasun askokin. Zigarroak erretzea moduen. Ja heldu zen momentu bat, dala zigarroak erretzea moduan. Erraztasunez lortzen zen, kuadrilan erraztasunez lortzen zen droga? Bai. Oso errez. Eta orain bebai oso errez. Zure esperientziatik erlazio uste duzu dutela gazteek drogekin? Ni pentsatzen dut normalitzatuta gola, bizi duten esperientziak izan dira oso gertu egon direla beti, eta gola normalizatu egi. Zoritzarrez. Gau giroaren parte dira? Bai, dudabarik. Ni hasi nintzen, edaten edo, alkohola edaten, 16-17 urte inguruan, garai hortan ere, inoiz probatu izan ditut, bestelako sustantziak ere, bestelako drogak ere, kalamua eta bar. Alkohola probatu nire bizkalia izan duzen 13 urteekin, Lesagako San Ferminetan. Alkoholaren kontsumoa guztiz normalizatua dago, eta horren inguruan beste droga batzuk baita. Gure inguruan ikusten dugu, egunerokotasunean, larun bat gauetan, edozein gauetan, bai. Zemoz? Kaixo, ondo. Aputxo bat urduri. Urduri zeba? Lehenengo aldiz egiten dut hau, eta bueno. Erabaki duzu elkarrizketa honetan aurpegirik ez ematea? Zergatik? Bai. Hori kanabisari buruz hitz egin dugu, eta porroi buruz. Erretzen dut egunero, eta etorkizunean ez dakit zelan joango den, eta hobeto anonimatua mantenduko dugu. Kalamua bakarrik kontsumitzen duzu edo jatxiza ere bai? Jatxiza, sobre todo. Kontsumo handia dekot. Zenbat erretzen dituzu? 8-10 porro. Zenbat urterekin hasi zinen zu kalamua erretzen? 15-16, más o menos. 16 gazdia, laugarren DBH-en. Lagun batek ja erretzen zuen, eta ja kuriositatea gaz, esan nuen, a que sabe, que es. Eta ja, igual jendea azten da txiri-txiri, erretzen dugu gitxinaka, baina ja, hasi nintzen, vamos, a fuego. A fuego tampoco. Baina ja egunero erretzen, bat, 2, 3... Zer bultzatu zintuen probatzera? Ja, hori kuriositatea, zeia ingurunean ikusten nuen super normala zala, eta ingurunean ikusten nuen ez, super normala zala, eta ja etxean beti edukidot, el no, es malo. Baina ja, kuriositate pura idura, proba nuen, gustu izan eban, eta ja, txiri, konsumoa ja handitu egin zen.
Uste duzu drogen kontsumoa gauza normalizatu bat dela egungo gaztediaren artean? Gaztetan bai, oin bai, gaztetan super normalizatu da. Tanto droga gogorrak como marihuana y demás. Ni be diskotekan ikusten dut ja 18 urtetako mutilak eta neskak be bai, baina kokaina edo bestelako gauzak ja probatzen. Bueno, probatzen, que ya dira, digamos, normalak. O sea, ya han pasado lo de probarlo. Eta kalamuaren kasuan? Muchísimo más. Eso, gaztedian eta gurasoetan be bai. Esaten baldin badizugu, hemendik ordu betera hatxiz zati bat nahi dugu? Bai, te digo, bai, claro. ¿Cuánto quieres? Bai. Kanabisaz gain, beste zeo zer kontsumitu duzu? Beste zerbait probatu duzu inoiz? Bai, ez dut konsumitzen beti, kanabisa dekot batabakoaren moduan, egunero, baina beste gauzak ez, batean behin, bakarrik kristala eta pastillak, baina ez, que ya te digo, tonteria pura y dura. Zu hor gelditu zara eta ez duzu gehiago behar, ez zaitu beste sustantzia batzutara eraman? Ez, baina badekot kasuak be bai, gero joan dira beste gauza probatzen eta beste gauzetan geratu dira. Depende, yo creo. Zeren arabera? Lo que te enganche. Gustatzen bazaizu ez, zer egiten dizu, zer ez. Gaur egungo konsuma badago normalizatuta eta sustantzia batzuen kasuan normalizatu egia. Bataz bestekoak kokatzen da gutxi gora bera 14 o 15 urterekin, batez ere alkolarekin eta tabakoarekin. Eta gero, adina aurrera doan einean, bai saiatzen direla, bai parranda kontekstuan edo jai kontekstuan, beste droga batzuk urbatzen. Eskaileraren teoria existitzen da eta esaten du hori, alkolatik pasatzen zela erretzera, erretzetik kanabisera, kanabisetik beste droga gogor oietara, baina ez da horrela. Kasu batzuetan bai ematen dela, baina batez ere eskuragarritasunak lan handia egiten du hor, edo zer esateko handia du hor. Kontutan hartu behar dugun erabezaroa transizio garaia dela eta oso garai konplexua dela. Eta konplexuak diren garaietan gauza ezoikoak egiten direla. Euren mugak esploratzen hasten dira eta baitaren muga legalak. Orduan, hor gauza asko sartzen dira. Baita ere taldearen pertenentzia ikusten dute nola euren kideek olako gauzak egiten dituzte. Gehituko nuke ere familiarekiko transgresio puntu hori, ez? Gurasoek ezarritako arau implizito horien transgresioa edo nire niaren identifikazio hortan horrek ere dauken garrantzia, ez? Baina batez ere nik uste dala hori, integrazio soziala, taldearen parte sentitze hori, eta desinibizioa eta plazerra. Momentuan bilatzen dugun efektu hori ematen digute epe motzera. Eta gero ere epe luzera badago errefortzu negatiboa diturikoa dela gezki sentitzen naizenean ere honek alibiatzen dit nola baitez, nire barruko mina edo zauria edo sufrimendua, orduan egia esan adikzioak eta drogen kontsumoak horretara eramaten gaitu segituan eta nera bezaroan are gehiago. I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. Festagiroan, esango zenuke, oikoak ziala drogak? Nire kuadrillan ez. Nire kuadrillan ez dira izan inoiz olakoak. Alkoholak eta bai, normala. Baina nik beste lagunekin probatu nuen. Pixka bat, eurek euren ritmoan zauden, eta nik nola nintzen pixkat bakarra konsumitzen una, nik beste ritmo batean jute nintzen. Eta orduan ez nengon konektatuta. Eta orduan jute nintzen etxera. Eta bukatzen nuen etxean konsumitzen. Eta horak nintzen ja, etxeko limite hori xetzen edo puskatzen. Kontatza duzunagatik, droga pasazien ausardia puntu bat ematen zizuten sustantzia izatetik, errealidadetik deskonektatzeko erabiltzen zenuen zerbait izatera. Bai. Claro, hori pentsatzen, lanean dengon bitartean, pentsatzen nuen nola gauzak ez, baina gero bakarrik nagonean edo
Edo ja ikusten dezunean, ikusten dezu ondoko guztiak abantzatzen dijoaz, nire lagunek ja seme alaba dazkate, ja 39 urte ditut, hile txuria dakat, ja ere bai horrek ere preokupazio puntu bat ematen zian. Eta, igual horrek ja bukaeran gehiena, Zeba ikusten nun nire lagunek euren bizitza egiten ari ziala, eta nire estankatuta geritzen zela, eta horrek mine ematen zian. Eta, klaro, minorik entzeko ere bai, kontsumitu. Ies egiteko ohitura horrek ze ondorio izan zituen zugan eta zure gertukoengan? Bueno, nigan pixkat aislatu naizela. Niri dagokionez pixkat aislatu naizela, pixkat gainera era oso mingarri batean niretzako, ez? Eta ondokoei, nik ez dut jakin nahi ere zenbat sufrimendu eragin dieten. Arrebari, anaiari, aitari, amari, lagunei ere bai, ez? Eta, bai, pixkat gaizki, hor. Eta momentu batean, onarpenaren eta aitortzaren garaia dator. Bai. Noiz gertatzen da hori? Noiz gertatzen da hori, orain dela... Zenbat, 39 dazkatu baina. 35 urtekin edo. Orain dela urte. Hasi naizela ja bueltaka familiakin, amari esaten... Eta gero ja ez dakit zergatik, baina arrebak esan zianean ja hor... Ja esan ostras. Arrebak esan zianean, Bazen, bai. Zer esan zizun? Bere hitzako goratzen dituzu? Bere hitzako goratzen dituzu? Ager laguntza behar duen, eta baiet. Gase. Bai. Bai, ole izan zen. Ez dakit zergatik, baina arrebak beste zerbait mugitu zian. Eta esan bai, goazen. Zergatik daukazu hor buruan arrebaren laguntza eskaintza hori? Ez dakit, igual nik momentu hortan ere bai harrapatu zian, ja pixkat kontsumitu nuen eta pixkat pasata. Osa, ja juten nahi zitegan efektua eta harrapatu zian horretxean. Beste nazik telefonoa ez nuen hartzen, uste nuen, eta ez nuen hartzen orduan, ja ikusten nuen, ostras, hau serioa da. Ez, arreba, baditura bi alaba gainera, tortzen zaire eta, Ezen moduz jogan zu? Super ongi. Bai? Bueno, lehen goaztinen nintzen joan aste guzia, eta atzoan nintzen, eta super ongi. Bai, gainere, normalki hasieran hasten da solasian, eta ez dakize, eta dakize. Dago guai, autokonozimiento. Dago guai, autokonozimiento, bai, azkenean, zenbaten dugu lasaitasuna honitz, nor bere burua izautzia, ez? Eta... Zuk landu duzu gainere pila bat hori hemen, ez? Hombre, hori da egin dutena, ez? Azkenean, konsumoan eskusakin etorren izan da, azkenean landu dutena da hori, autokonozimientoa, ez? Zerrek ematen hauen beldurra, zerrek ez? Komplejuak. Haupa, Eli. Txaleon. Zure neba da Alain. Bai, Alain zarena, ni erdikoa eta Mikel txikiena. Nola gogoratzen duzu nera bezaroa Alainekin? Ni gogoratzen dut Alain bat bere burbujan, aserre, ez dut erlaziorik izan berekin, ia. Elkarrekin irtetzen zineten parrandan? Hori bai, hori denborakin, nera bezaran ez, baina, nik 17-18 urte nituenean, izan hor denboraldi bat, ez dakit, zen igual urte bat izan ere, baina beraekin elkartu nintzen, kuadrilla gisara. Eta nolakoa zen, Alainekin gau giroan irtetzea? Orduan polita. Polita bere hurbil nintzelako, hurbil sentitzen nuelako. Bueno, azkenean parranda giroan beti badago alkohol kontsumoa, droga kontsumoa, eta Alain, kontsumitzailea zen. Eta zuk hori nola hartzen zenuen? Bere garaian normal. Uste nuelako parranda momentuko kontsumo bat zela, eta etzera urrunago joaten. Ez duzu ikusten, eta ez duzu ikusi nahi.
Eta bapatean, etorri zen errealitatea. Alainek bere menpekotasunari buruz hitz egin zizun? Bai. Alainen ohitura zen, etxean kontsumitu eta baineran sartzea. Eta momentu batean, egun horretan erabaki nuen gotxira joatea, bere pixura joatea, bainoko atea joan eta erraskatu nuen favorez ateratzea. Berak eraten zian, etzuela bertatik ateri nahi, etzuelako nahi nik bere aurpegia horrela ikusterik nahi, eta azkenan pixkot isistu egin nuen eta ateratzea lortu nuen. Eta berra nion, nahi duzu laguntzea. Eta errantzia, bai. Eta horra zitzen pixko bat, gure bidea. Eta nik momentu horretan ez duzu sinetxiko, baina konten jarren nintzen. Zergatik? Onartzeko pasu hori eman zuelako. Eta nik uste orain egitenaren bidean lehenbiziko pausua dela, onartzea. Mina atxatamak izan zen, palo bat izan zen. Zuk ikusi guzunagatik, ze ondorio ditu drogak? Ze jokabide ekartze ditu drogak? Aislamendua, gure kasuan alain egoten zen lanetik etxea eta etxetik lanera, gutxi gehiago, tristura, azkenean nik alain ez dut orain bezala ikusi. Aurpegiko espresioa tristurazkoa da. Bizia pasatzen ari zaiola eta ez dela duz egiten ari disfrutatu alizateko, ez? Ez beretaz, ez bere familiataz, ez bere hilobetaz. Eta gehien bat horiek biek, bai. Aislamendua eta tristura da gehien ikusi judana beregan. Drogen beste ondorio bat ere, gezurrak dira, ezta? Bai, azkenen ikuste beraien mekanismo ibilena dela. Eta beraiei joaten zai imaginazioa uste duzun punturaino. Osea, egiten duzu pelikula bat, beraien gezurrekin. Hartzen eban 50 euro, sala gramo erdi, eta horrekin egiten nuen atzaldea. Eta hori egunero. Eta azte bukaran gehiago. Etzen nuen erosten aste osorako? Ez. Inoiz aukidot bebai saltzeko. Hartu neban 25 gramo, eta irabaziak sartuz nintzen. Osea, ez neban dirurik hartu, dana sartzen. Eta hor ikusitzen nun, etzeko lainongo negoziorik zuretako? Bai, eta arazoa zegoela. Hor dago punto bat, dala, hasieran disfrutatzeko hartzen da, eta baina gero, bihurtzen da ja ez neban disfrutatzen hain beste. Ja gehiago zian raiadak, honek buruei bueltak ematen, eta pentsamenduak ez dutela nahi egin, nagoela diru gastatzen, baina berdin jarraitzen egon. Gauzaren bat egiten utzi zenuen, kontsumitzeagatik? Askotan ez neban nahi lagunekin egon bez, neskarekin bez, galduta, gogo guztia galduta. Gogoratzen zuzen momentutan pentsatu zenuen laguntza behar dut? Izan zen 24 urteekin ero, gutxi gora bera, alako zoze, 24, 26, alako zoze. Neguan ere lagun batekin bizitzen etxe baten, eta derrepente ikusi neban ere ama kaletik pasatzen, da zen neban, hasi nintzen negarrez, ez negualako ja ondo, esplota hori neban, junitzen ere amaren gana, eta zen neban nahi nebala berakin berbain, eta pasatzen jatela hau dana. Osea, 10 urte daramazu, zure bizitza aldatu nahian? Bai. Drogetatik aldendu nahian? Bai. Geixegi. Da denbora asko gaizki. Denbora asko gaizki eta pentsatzen ez dagoela ezin dala buldi emon.
Pauso hori eman aurretik, gurasoen gana joan eta laguntza eskian joan aurretik, norbaitek esan zizun zerbait egin behar duzu? Ez. Hori izan, itzen ginoan eta normala eta jazta. Zure inguruan, zure jokabidea, zure kontsumoa, guztiz normala ikusten zen? Bai. Baina nire inguruan eta bebai... Gizarteak berak ikusten zen? Bai, hori, gizarteak berak ikusten zen normalizatu da. Jende gaztean artean oso normalizatu dago. Zer ematen dizu, jatxisak? Erlazatzen nau, igual da primero en la lista. Gero asko petxatzen dudala, osea, nigaz, que conecta al nas nigaz, be bai. Porruen eraginpean uste duzu berdin funtzionatzen duzula lanean? Bai eta ez, ze alnaiz joan erre ondoren, baina igual egia da, normalean igual tardaten dut ordu bat egiten zeo zer, eta igual erre ondoren igual dira 15 minutu diferentzia, baina ja dira 15 minutu horiek. Zure familiak badaki erretzen duzula? Bai. Euki genuen proceso konbertsazioa de, pues, he probado, pero ya no fumo, pero igual batzutan. Eta ja gero ikusi zuten jarraitzen nuela, nik ja esan baietz. No egunero, baina ja bizio baten moduan ja ikusten nebala, kasi. Enkantxatuta zaudela esango zenuke? Bai eta ez, bai, egunero erretzen dut, behin eta berriro esaten dut, zigarro baten modukoa ja dekot. Baina esaten dut bebai ezetz, esaten didazuzuk orain, gaur ez erre. Eta digo, pues vale. Ez dit suposatzen ezer, en sí. Y puedo, pero pues ez dut egiten, básicamente. Egunerokotasunan, o nire egunerokotasunan ikustet, bai oporrok erretzea, o bai, zakit, raia basartzea, edo MDMA, edo zakit. Ta gaur egun buruko desente hoteia, eta nik uste drogen asuntoekin da zer ikusi askoak atera, ez? Norbait kontsumitze badu, edo, como se dice, erderaz estar puesto, azkenean agresibidade hoi, edo azkenean pixkat haunditu egite da, eta nik uste drogen asunto hori asko egiteuna. Nik, alkolakin normalian ongi, baina bada jendea zakartzen dela honitz. Eta gero drogakina ez dakit. Nik uste dut bastante normalizau, ingurun ibiltzen da, zure ondoko goia alda drogatu eta zuk ez dakizu. Da, segun eta zenbat droga hartu duen ere bai, zen neurri badun berak bere burukin. Eta bera ere nolakoa den azkenan eragiten du honitz. Baina ez dakit. Nik uste dut drogakin jendia izgaizki. Bai. Ikusi dira istiluak, ikusi dira bronkak, ikusi dira borrokak. Ni Donostiarra izan da ere, aurten bertan gazte bat baino gehiago hilda Donostian borroken kontura. Eta ez dagoa zalantzarik hor drogak lotuta zeudela moduren baten edo bestean, alkola izan edo beste edozein droga izan. Droga konsumoak ondorioak ditu, argi eta garbi, bai osasun arlotik, eta baita ere, normalean kalte horiek ematen direlako, eta gure pertsonaren sare soziala pixkat orbainduta galditzen dalako, harremanak hausten dira, eta pertsona batek bere testu ingurua aldatu behar du, eta bere bizitzari buelta eman behar dio konsumotik ateratzeko. Orduan, ondorio psikologikoak anitzak dira. Gero badakigu sustantzia batzuk zaurgarritasuna sortzen dutela, edo lotura dutela beste nahasmendu edo gaixotasun batzuekin, adibidez askotan aipatzen da eskizofrenia lotura daukala kanabisarekin. Genetikoki zaurgarritasuna duten pertsonentzat bai sortu edo lagundu dezakela edo azeleratu dezakela eskizofrenia edo psikosia garatzearen prozesu hori. Horrek ez du esan nahi, kanabisa kontsumitzeak eskizofrenia sortzen duenik, baina kasu batzuetan hori bai garatu daitekela, behar bada eskizofrenia baten ez, baina psikosia edo psikosiarekin loturiko beste nahasmendu baten.
igual etxean konsumitzen egon, eta blokeoa sartzen zitzaidan, eta igual pasatzen ditun 4-5 ordu dutxatzen, ez? Pasatzeko, ez? Blokeoa deitzen duzun hori zer da? Ba, nik gatzen nintzen, hola, beldurtua bezala, beldurtua, hola, beldurtua. Oso alerta, soinu guztiak entzuten ditun. Pixkat ja, igual paranoian aldean, pixkat ja, oso ditzen nuen, eta azten nintzen gauza mila gauza pentsatzen, kesi bienen, kesi no sake. Damutu zara, drogak lortzeko egin duzun zerbaitetaz? Damutzen naiz, hombre, bai, klaro, gezurrak esateaz. Ze, klaro, gezur bat tapatzeko beste bat esan behar da. Eta beste hori tapatzeko beste bat esan behar da. Eta beste bat. Eta hori ba, igual urtetan zehar gai izan du naiz eramateko, baina azkenean eroriten da. Eta oso ondo sentitzen da bat, naiz eta gezur guztiak erori, kristona zaitasuna baten dizu horrek. Egi batetan bizitzeak, ez? Eta damutzen naiz noski, damutzen naiz nire amaria basteaz, damutzen naiz aur txiki bat bezala jartzeaz, ez nulako lortzen nahi nuena. Kokainak edo drogek orokorrean, ekartze duten alboko kalterik handiena? Bakardadea. Bakarrik gelditzen zara azkenean. Bakarrik ez izute bizitzen uzten. Zaba azkenean zure helburu nagusia droga bilatzea da, egunean, behin adikzioa sortzen duzula, eta bestetan ere ez. Ez bizitzea. Eta ez ikustea bizitzak ditun beste gauzak, ez? Gau, eskribatzen duzunagatik, azkenean izan zen puntu bat zure bizitzan, zure proiektu bakarra droga zala, kokaina. Bai. Da nauzten nuen, klaro, nire prioridadea hori zan. Nik deskribatzen dut, nik neskekin erlazioak azkenakin utzi nuenetik ez ditut izan, igual 3 urtetan egon du naiz neska bat eduki gabe, ez? Eta esaten nun, drogan nire amantea zala, ez nuen ezer gehiago behar. Lana eta kokaina. Zein da zure lana? Nik ikasi dudana izan duda goi mailako formazio bat, da telekomunikazio eta informatikana. Lana drogentzako dirua lortzeko? Bai, ni iristen nintzen hilabetean 0 nekan kalkulatua. Eta batzutan nintzen iristen. Lan augatu, deitu, hartu, eta etxean atxalde guztia edo... Bai, atxalde guztia. Zu bakarrik? Bakarrik. Zuzeu? Bakarrik botil batekin. Eta mobilakin. Mobilakin pokerrean edo jolasten izan dira, bai. Konsumoa lotu nuen horrekin. Konsumo placer askarra, eta pokerrean irabazten zenuen edo eta diru azkarra. Placer askarra biak. Orduan, bai, gero ez banon konsumitzen, pokerrean ez jolasten. Zer ematen zizun drogen eraginpean egoteak? Ez dakit, ez sentitzea, gehien bat nik uste ez sentitzea dela. Ez sentitzea, komplejo guztiak aztea, nitun arazo guztiak aztea, gauzak ez afrontatzea ere bai. Hor azkenean gelditzen zara oasis batean bakarrik. Eta denbora pasatzen da, baina ez ezer pasatzen. Orduan, zu uste oso ondo zaudela, baina ez zaude ondo. Hor dago dana pilatzen. Eta zeintzuk ziren, gestionatzen zailak egiten zitzaizkizun gauzak? Gestionatzen zailak egiten zitzaizkizun gauzak? Hemen ikasi dudanez, asko dago nigan. Guain batek izergatik sentitzen duen gauza bategatik beldurra edo bertzegatik beste edozen gauza, ez? Eta orduan atente, kieto aquí. Garantzitsuna da hori, ez? Nola sentitzen zaren ikustia eta horren inguruan, pues bueno, lan egitea pixko bat. Bai. Kanta batek eraten duen bezala, ikasitakoa desikasten ikasiz, ez? Pues bai. Zer ematen zizun beldur gehien? Egoera hori ikusita, niri beldur gehien ematen ziana zen, egun batean alain deitu, ez erantzun eta hilda zegoela jakitea, ez? Ni horretzen naiz etxean egon, mobilakin,
WhatsAppekin, Alainekin, Mikelekin, eta monetatik konturatzen zara, beste guzti egitea antzi duzula. Eta ari zaizula burua joaten, eta ez duzula, ari diozula zure alabari zapata jartzen, eta ari zarela pensatzen, Alain, non dago? Eta Alainek droga lortzeko egiten zituen gestio horiek, horrekin ez zeunden beldurtuta edo kezkatuta? Bai, haunitz. Eta, atia eta ama, joan izan dira pertsonalki, ez dakiz ze pertsonaren gana, diru hori ordaintzera. Horre bai, beldurra sartzen zaiz. Zuzuk ez dakizu, atia eta amarat joaten direnean zer aurkitu behar duten, ez? Ze zaila, zenitarteko zaintzailearen, laguntzailearen paper hori egitea, ez? Bai. Eta gehiago polizilana egitea. Zenik azkenen ere kudeatzen izkion, edo kontrolatzen izkion, bere kontu korronteak edo gastoak, eta klaro, ni begitzen nuen bakoitzean ikusten nuen minus, eta deskripzio batzuk, ez? Queso. Detrás del queso, sorpresa. Ez dut berekin inoiz oneri buruz hitz egin, azkenean, bera badekigula, hor gelditu da, ez dugu gehiago solastu. Zergatik ez da honi buruz hitz egiten? Takit, bertze puntu batean gaudelako. Hori gaindituta dago? Bai. Oraingoz bai. Ze ondorio ateratzen duzu guztionetatik? Menpekotasun hau, hurbil dagola. Nik uste, kaletik joan eta egiten baduzu portzentai bat, ateratzen direla, uste binon gehiago. Eta kontsumitzea, jada, menpekotasuna izatea? Ez. Kontsumitzea menpekotasuna izatea da? Ez. Hori ez dut horrela ikusten. Ez. Gauza da nik uste dutela kontsumitzaile bat ez dela kontsumitzaile bat izateagatikan. Egonen da baten bat ez dakite, nik uste azkenean hau guztiaren atzean arazo bat dagoela, traumaren bat dagoela, eta hori dena landu egin behar da. Trumoi bat, pauso leunekoa. Astia, zen musundo? Bai, bueno. Justoa, eguraldi ona. Bai, eguraldi ona dago. Kiroleiteko. Kirolanik. Korrika. Bizikletan igual. Eta lagunekin egon naiz, partidua ikustera bai joan naiz. Baina gero ez dakit. Zerbait ere hartuko dut eurekin. Poteatzea teako naiz, nire ura gasakin hartzea. Eta gero itxera, segituan. Eta aprobetxatu lagunak, arrebakin ere bai egon, aspaldi naizela egon, eta hilobekin. Eta behieke badakiela zu nola zauden, ez? Osa, zuk pixkat behaiei transmititu iezu, igual momentu honetan ze pasatzeizun, zein dian zure kezkak edo baita esatet ingurko jakiteko zu nola zauden. Bai, ja ez dute hainbeste, nik uste ez dutela dutarik ja nola joaten naizen, edo ez dituztela esplikazioak eman behar, ez hasieran bezala. Orduan horrek ere lasaitasun bat ematen digu. Neri benpian bai, eta suposatzen dute eureri ere bai. Maitane, terapeuta. Drogak txarrak direla, askotan entzun izan dugun mezua da, baina ez dakit funtzionatu ote duen edo ez. Drogak berez txarrak dira? Ia jendeak drogak erabiltze ditula, gizarte mailan hori ezin daukatu, biztan dago, baina gero horrek ze eragindakan pertsona bakoitzangan eta ze funtzio nik uste dela txar edo on bihurtu dezakena, ez? Funtzioskoa da kontsumoaren atzean zer dagoen deskubritzia? Bai, adibidez, triste baldin manao, eta nik tristura hortatik ateatzeko alkohola edate baldin maet, hor ja montatzea zirkulo bizioso hori, eta ez da, beste aukera ikan tristura gestionatzeko. Orduan, bide berriak iriki berria, eta lanketa batin berda, orduan, hortagoaz gu, ez? Hori aztertzea. Ze, klaro, Alainen moduan, egongo dira, beste pertsona asko, 18 urterekin, Alainek bezalaxe, marra batzuk sartu zituztenak, baina beraiek ez dute Alainen arazoak garatu. Alainek, azkenean, beak konsumo hori zertako erabilidun, eta zertako, ze funtzio edukidun, eta zertan erabilidun, beak
hausnarketa hori eitea da garrantzitsua, ze agian beha bezala konsumitu izan duenak ez du erabilera berdinako eduki, ez? Osa, nahi dut, bakoitzak zertako erabiltu, zertako funtzionatu izan dio, ez? Eta, claro, zemat eta zulo handigo tapatzeun gure bizitzan drogen konsumoak, zemat eta funtzio garrantzitsuago eduki drogen konsumoak, orduan eta saiago izangoa, orduan eta saiago hortik ateatzea, ze konsumo horrek funtzio badaka. Hori, nola baitzeteko, kentzeko, ze rekurtso egin gelitzen naiz ni bizitzan aurrian, ze aukera dazkat beste arazo batzuk gestionatzeko. Hor dago pixkat gakua, ez? Erabiltzailei eta senitartekoei hori ikustaraztea, ez da erraza izango? Ez. Batzutan, bai erabiltzaile edo bai familientzat erresago da drogak txarrak diala edo kaltia drogetan daola pentsatzia, eta ez beste begirada pixka zabaldu eta beste alor batzutan igual zer dijoa gaizki, zer gertatze zaigu, zer pasa izan zaigu gure bizitzan, ez? Orduan, igual begirada zabaltzia batzutan mingarria da, eta zaila da bai erabiltzaileentzat eta bai familientzat. Azkenean mina bizitzan partia da, ez? Pasakenik igual lehen ez nula onartu nahi, ez? Ez nun mina hortan egon nahi, edo eta orduan juten nintzen estremotara, ez? Errandu bezala. Eta grisa, baina daltonikoa nahi, zasik, ez du laguntzen. Ez du laguntzen. Eta, bai, pixkot hori, eta gero, jendian ekipoterapeutikoan eta apoiatzea, hori ere hemen ikasi dut, ez? Azkenean niri bizian haunditz kostatu zei laguntza eskatzia, ez? Azkenean niri laguntza eskatzia ze suposatzen zian, zen bestian azpiti jartzia. Eta, sentimentu hori etzien gustatzen bat ere, ez? Niri gustatzen zian laguntzaile izatea. Orduan, naiz eta gaizki egon beti laguntzaile moduan egon, ¿Me lo dices o me lo cuentas? Bai, eta ikasi dut, eta pixko bat niri gertantzizkiden gauzari garrantzia ematen, ez? Drogak txarrak dira, ez kontsumitu, horrelako mezuak askotan entzun ditugu. Bai. Zer pentsatu duzu hoien aurrean? A ber, obviamente, aholkuak ondo dauz, baina aholkuak esperientziatik. Osea, pertsona batek esaten badit, ez egin hau, hau oso txarra da, eta ez dakiz ez deu probatu, edo ez dakiz ez deu ikusi, pues tampoco me vale. Ze jendeak egiten deu, zergatik egiten deu, esan bebai hori, osea, esan egiten deu, ze emozionalki, igual, estan super high. Eta igual beste batzuk depresioa adibidez. Depresioa pasatzeko edo lan, edo antzietatea pasatzeko, adibidez porroak batzutan, ez beti, ondo dauz. Hala ere, gauza asko negatibo dekote, osea, bi aldeak. Zuk zer esango zenioke, oain, 15 urteko gazte bati, hasi berria dana, kontsumoren batean hasi berria dana? Que no tenga prisa. Osea, bai, proba, obviamente, baina kontu zibiliz, gauza txarrak ere badauz. Gauza politak dauz, baina igual txarrak igual dira gehiago. Zer da zuretzat kontsumo arduratsu bat izatea? Jakitea, zer zabitzan egiten, jakitea zelan afektatzen dizu, zein kontsumo da zuretzako ona, informazio guztia bilatu, eta buruarekin. Nik uste dut konsumo arduratsua eta prebentzioa uztartu beharreko bi kontu direla, ezin direla banatu. Prebentzioaren helburua izan behar da hori, konsumo arduratsu bat sustatu. Prebentzioaren helburua ezin da izan da konsumitzailea izutzea edo beldurtzea. Badakigulako hori ez dela eraginkorra. Azken finean hori,
jorratu ditugun gai horien artean hori mugak haustuko dira eta badakigu nola edo hala ilegala izan arren konsumituko dutela. Orduan, hobe da esatea, konsumitzen nahi duzunean hauek dira arriskuak eta irudi osoa euki, alde positiboak eta negatiboak, informazioa boterea da. Orduan, hori burujabetza horretan informazioa eman behar zaio erabiltzeari. Eta esango nuke, ama bezala o terapeuta bezala nik ze lortzen dut nerabeari o nere umeari o nere pazienteari debekatzen baldin badiot kontsumoa, ez? Azkenen ingo deguna da gure komunikazioa puskatu, apurtu edo gaixotu, gezurretan edo modu izkutu batean kontsumituko du. Azkenen da internetan erabila bezala edo azukrearen kontsuma bezala. Nik esatea dauket, zeintzu diran bere arriskuak edo bere gauza honak, baina pertsonak berak azkeneko erabakia hartuko du, ez? Eta, debekatzen hasten balin banaiz eta kontsumo arduratsu hori bultzatzen ez balin badet, azkenen binkul hori apurtu egingo da. Orduan ni ere naiz erabat partidaria, pertsona baten burujabetza, autonomia eta erabakitze prozesu asken aldeko bide horren alde nago, ez? Oxymetic world, gonna get up and see I'm a wire, isolated world, gonna listen to me. Violence. Esaten baldin badiegu gaztei, ez kontsumitu, ez sedan alkoholik. Mezu horrek zurekin adibidez ez duen balio izan. Ez? Eta mezu hori jaso zenuen. Mezu hori jaso nuen, bai. Zer beste mezu eman altzaie? Ez dakit mezu bat edo bidaltzen alden, baina nik uste hau eziketan sartu behar dela. Hau nik uste dut dena osasun mentalak intzer ikusia duela. Ez dakit, nik ez dut naiz kontra joan behar, ez da, bakotxak bere erabilera izango du, oso errespetagarria, ez? Nik solazten aldut niri minegin hauen puntotik, ez? Zeba, ni pasatu binaiz ere bai, ni ez naiz ondo erlazionatu drogekin. Badago jenbia seguraski erlazionatuko dela ondo, txapo. Badago drogekin ondo erlazionatzeko modurik? Ez dakit. Egongo da, izaten alda. Ni badakit da, ni minegin naizela niri. Eta ez naizela ondo erlazionatu, baina ez drogekin ez nirekin. Azkenean nirekin erlazionatu naizen modua izan du da drogarekin erlazionatu naizen modua. Zer esango zenioke, oain telebistan ikusten zaituen gazte bati, droga kontsumitzen duen gazte bati, eta arazorik ez duela pentsatzen duen gazte bati? Ni denbora asko naiz pentsatzen ez neukala arazorik, oso tipo normala naiz, etxean ez dut euki arazo gehiegi, bizita oso erraza eukidot, eta hemen nago. Ni nire buruari esaten nion, niri ez japasatuko hau. Ez, nik hau aldotelaga nahi doten nion. Baina gero ikusten da ez da lain erreza. Zezukeneko, imaginatzen dituzu egun 16 urteko gazte asko zu hasi zinen bezalaxe bere lehenengo speed marrekin? Bai, eta ikusten ditut, bai, irten nahi zenean. Ikusten duzu eta ni ikusten naiz hor. Inoiz egin duzu ariketa horietariko gazte baten gana hurbildu, gerturatu eta esan bitu niri ze gertatu zaidan? Ez naiz ausartu. Zerratik? Ez dakit. Hau nago egiten, igual horregaitxe. Gaur egiten ari zara? Bai. Hau nago egiten horregaitxe.